Kaixo, egunon eta ongi etorri gaurko bideora. Gaur euskerak itxuraz zeharo desberdin den beste hizkuntza batekin dituen loturak ikusiko ditugu. Beraz, ik hasi nahi duk? Zerbait esan nahi duk? Bueno, pentsatzen diat gaurko gaiarekin bat atorrenez etora itekela. Venga, etorri, minutu bat, ez luzatu, ha? 大家好，欢迎来到今天的视频，我是李英迪，李字的李，英文的英。好，今天我要给大家比较一下普通话和巴斯克语这两门语言，听上去没有任何联系，不过它们却存在有些有趣的相同点。好，我们开始吧。谢谢林迪，谢谢。Bueno, besterik gabe, azkaitezen, eta lehen gauzarekin. Beraz, gauza honi harrera emateko pixka bat, bi adibide emango dizkizuet. Zehatmeat bi itzulpen. Beraz, bertso bat euskeraz eta beste bertso bat txineraz. Euskerazkoa izango litzateke, oso ohiko esaldi bat, goazen ba. Da, txineraz ere ber testuinguruan erabiltzeko joera bat daukatela. Beraz, hain justu ere, goazen ba esateko, txineraz, izango litzateke, womentzou ba, leku bat ere bateko, edo, batzutan goazen ba esaten dugu euskeraz, askaitezen esateko, eta testuinguru horretan izango litzateke, womenkaix ba. Eta, bueno, hori da lehen gauza bat, partikula bi kasuetan erabiltzen dela. Ez dakit zenbataraino den kasualidade handia, edo hizkuntza askotan gertatzen den, baina behintzat nik dekizkidan beste hizkuntzetan, ez da bat ere hola, beraz, beti harritzen hauen gauza bat da. Orain, bigarren kontu batera egin dezagun jauzia. Eta oraingoan, hizkuntzaren egoera soziolinguistikoan paratuko dugu harreta. Beraz, bai euskararen kasuan eta bai txineraren kasuan, bada estandar, gero eta fuerteago bat, eta bestetik badira hizkera haunitz. Ez eta gai hau oso zabala den, gauza bat azpimarratu nahi nuke, eta hori da, askotan hizkera hauetan hitz egiten dutenak konplexudunak izan daiteke edo. Adibidez, mendebalako euskeraz hitz egiten dutenekin solasean egon izan naizenean, batzuetan beraien ahoskeraren kontua azaldu da, eta noski Bizkaierako ahoskera oso anitza da, ez da ahoskera modu bakar bat. Baina, honelako kontuak ez, TZ ez dugu bere izten eta olakoak. Eta horrek batzutan komplexuak dakartza, eta hain justu ere txineraz gauza bera gertatzen da, jakin edenez eskala handiago batean, adibidez, Sichuanen bizi diren IEE guztiek Sichuanen ez egiten dute, beraz, 120 milioi hiztun dira, eta beraien mandarinera moldea egiten dute. Eta kontu da, ahoskera desberdina da, gero hitzak ere desberdinak dira, eta niri nahiko harrigarria iruditu zitzaidana zen beraiekin hizketan, eta hau dira, jakin edenez, hiztun natiboak, oso onak, niri piua gauza irekatziko zizkidatenak, baina askotan esaten zeaten, ez ikasi txineraren erekin, nik gaizki egiten dut eta. Eta hori batzutan, bizkaieraz edo beste leku batzutan azaldu izan den gauza bat da. Egia da, txineraz prestigio gehiago duela beraien mandarinerak berba batuak baino antzeko gaiek azaleratzen dira. Eta orain, hirugarren puntu honetarako egin dezagun buelta kontu gramatikoetara. Eta ikusiko dugu, naiz eta gauza askotan zinez ezberdintzen diren, batzutan txinerak eta euskarak badute elkarren antza bai eta gramatikoan ere. Erlatibozko perpausez hitz egingo dugu. Erlatibozko perpaus bat zer da, edo perpaus erlatiboa ere esaten da. Adibide bat emango dizuet, beraz, ingelesezko adibide batekin haste ezagun, gure zera, konparaketa. Beraz, the place that I would like to visit, or the place we want to visit, esan dezagun. The place we want to visit. Gaztelaniaz, antzeko urrenkera ezariko lukete, beraz, el sitio, el lugar que quiero visitar, o que queremos visitar, eta frantsesez, l'endroit que l'on veut visiter, katalanez ere bai, l'endret que voy visitar,
edo italieraz, gauza bera, y luego que voglio visitare, eta bar. Hizkuntza indo-europarrak direnez, askotan urrenkera berbera izaten da. Euskeraz, aldiz, dakigun bezala, informazioa normalian izenaren aurretik jarriko litzateke. Beraz, bisitatu nahi dugun lekua. Eta txineraz, aldiz, gauza bera egiten dute. Beraz, 我们要去的地方, 我们, guk, 要去, joan nahi dugun, edo bisitatu nahi dugun, de difang lekua. Tira, beste gauza bat, non eta oso antzekoak diren, egia da, aditzetan eta hainbeste gauzetan oso zinez dizberdinak direla, jakin edenez, baina, bueno, honetan ere, batzuetan lagungarria suertatu zait txineraz horrela ezatea edo euskaraz ezatea beste ikastekotan. Azken aurreko kontua, orduan, errepikapena da. Eta errepikapena zer da, adjektibo edo izen ondo, aditz ondo, dena delakoa errepikatzen dugunean. Nola baiteko, nabardura bat emateko, edo nabardura indartzaile bat, edo, bueno, izan daitezke hainbeste kontu. Eta euskeraz, askotan erabiltzen dugu hain justu ere horretarako gauzak indartzeko. Beraz, txikie bada, oso txikie bada, txiki-txikia da, edo txiki-txikitan, edo gauza bat handia izaten bada, bakigu zinez eskerga, zinez erraldo dela. Eta kontua da, txineraz ere horrelako hizkuntz baliabide batez baliatzen direla. Beraz, bueno, ondo atxeden hartu esateko, hao, ziu, esaten dute. Edo, zie bera, zie eskerrik asko esateko, zie bikoiztu egiten da, zie. Edo familiakoen izenak, papa, mama, tiri, zie, horrelakoak. Eta, bueno, hori beste gauza bat da, esan behar da, nabardura diferente bat dutela, bakoitzak, batetik euskeraz indartzaile gisa baliatzen dela gehien bat, eta txineraz gehien bat, nola erran, maitegarretasun kutsu bat emateko. Eta azkenik, biak oso zailak omen dira. Hori askotan aipatzen den gauza bada, nik aipatzen gaztelania zerbait badakit, edo frantsesez zerbait badakit, jendea ez da harritzen, guai dela esaten du, baina ez da, bueno, jendeak hori egiten du. Baina gero txinerez eta euskeraz askotan, euskaldunek ere eta txinatarrek ere esaten dute, baina nola egiten duzu, nola ikasten duzu, guri hezkuntza hain da zaila, horrela esan izan delako, eta bueno, guk besteen esandakoari erreparatzen diogu eta errepikatzen dugu, ez. Errepikapen normala edo ona, aurreko puntuan ikusi dugun bezala, baizik eta ustelak zabaltzea. Zeren eta niri ustez, ez litzatekeelako horrela izan behar. Azkenean, hizkuntza diferenteak dira, munduko hizkuntza hegemonikoekin konparatuta, hau da, gehien bat hizkuntza indo-europarrekin konparatuta, bai aldentzen dira gramatikoki eta hainbat kontutan, baina horrek ez du esan nahi berezko zailtasunik dutenek. Eta, bueno, adibide bat emateko, patzen baduzu interneten 10 hizkuntzarik zailenak, edo txineraz, edo ingelesez, antzeko artikulu bat azaleratuko zaizu, hori da, orain dela urte batzuk egindako olako inkesta bat, edo erreportaje bat, eta zerrendatzen duzte 10 hizkuntza, eta zein hizkuntzak azaltzen dira, espero izatekoa denez, txinera eta euskera. Ongi da, baina niri batere graziarik egiten ez dian gauza bat da, gero, euskeraren azalpen 3 palau esalditako azalpen motz batean, zer esaten dute? Bueno, euskerak ez dakiz zenbat kasu gramatikal dituela, ez dakiz zer, eta gero, euskerak, nola da, oso zaila da euskeraren logika topatzea. Esatea, zaila da, ez diferentia da eta horregatik zaila dela, ez. Zaila da, logika oso arraro duelako. Funtsean, zergatik esaten dute hori, ez dakitelako, eta artikulu hori Amerikar baten eskutik datorrenez, bere logika harrapatzen zaila da. Baina, bueno, niri ustez, azken hau
ez da egia da esaten dela, baino benetan edozein hizkuntza ikasi nahi baldin baduzu, eta gogoa eta denbora izan ez gero, beti izango zaizu posible. Eta da guztia, gaurko. Eskerrik asko ikusiagatik, eta gustatu bazaizu, arpidatu kanalera, edo utzi like bat, edo iruzkin bat izateak ere biziki postuko ninduke, eta bestela, izan untxa. Agur! Bye bye! Bye bye! Bye bye!